Arratsaldeon ikusle zer modu ongi etorri bertan berri albistegira gaur uztailak 20 ortzeguna asteragoa segunak utzi dizkigun albisteekin. Espainiako kontu auzitegia berriz ere txosteneske ez dagokion eskumen bat hartu nahian, oraingoan Nafarroako gobernuari egin dion eskaeran 2014 urtetik aurrerako datu ekonomikoen txostenak eskatu dizkio. Kontu publikoen ikuskaritza egin nahi du, baina Nafarroan eskumen hori kontuen ganberarena da. Nafarroako gobernuak azkeni 51 milioi euro ordaindu beharko ditu garraioaren hiriarengatik. Epai judizial guztiak arrazoi eman die, 3. eta 4. faseko lursaien jabeei. Lufthansa konpainia alemaniarrak Iruña eta Frankfurt lotuko ditu azaroatik aurrera. Zabalguneko merkatuko 5 saltoki eta Ermitagainako merkatuko 4 saltokien kantan jartzeko deialdia eginda. Harresietako jaialdia abuztuaren 3-tik 23 egingo da eta guztira 30 bat ekitaldi bilduko dira. Honez gain, udako programazioa osatzeko zinema emanaldiak eta kontzertuak egingo dira auzoetan. Burlatako txupinazoa nork piztuko duen hautatzeko prozedura abian da abuztuaren 2 arte. Aitor Arregik eta Jon Garaño zuzendutako Handia filma udazkenan iritsiko da zinema aretoetara. Ortegun honetako albisteekin hasteko Espainiako kontu auzitegia berriz ere txosteneske ez dagokion eskumen bat hartu nahian. Oraingoan Nafarroako gobernuari egin dion eskaeran 2014 urteko datu ekonomikoen txostenak eskatu dizkio. Ramon Álvarez de Miranda, kontu auziteiko fiskalizatzaileen presidenteak idatzizko gutuna helarazi dio pasaden uztailaren 4an Nafarroako lehendakari Uxue Barkosi. Plan ekonomiko finantzarioak aztertu nahi dituzte 2014 urtetik hasita. Aurrekontuen informazioa eta aurrekontuen egonkortasun legea betetzen dela ziurtatzeko azterketa egin nahi dutela nabarmendu du Álvarez de Miranda gutun horretan. Ez da lehen aldia halako eskaera egiten duena. Joan den martxoaren 30ean Mikel Aranburu, Nafarroako Ogasun Kontseilariak erantzun zien, Nafarroako kontu ekonomikoak eta finantzazkoak kontuen ganberak aztertu eta ikuskatzen dituela, eta hori egiteko baimena duen bakarra dela ere argi utzi zion kontuen auzitegiari. Uztailaren 14ko sinadura duen testu igorri du Asun Olaetxeak, kontuen ganberako presidenteak parlamentura. Bertan azaltzen du eskumen kontua dela ezbaian dagoena. Espainiak Nafarroarekin adostuta duen foru hobekuntzari esker du erkidegoak eskumen osoa kontu publikoak kontuen ganberaren bidez ikuskatzeko ardura. Eta gaineratu du idatzi horretan Olaetxeak Espainiari eta Nafarroari dagokiela gaiari irtenbide ematea, erakunden arteko kolaborazio baten bidez. Joan den martxoaren 30ean El País egunkarian irakurri genuen Nafarroako gobernua desobentziaren bidez ari zela jokatzen kontu auzitegiari ez ziolako txostenik helarazi nahi informazio ekonomikoarekin. Orduan piztu zen polemika. Eta foru gobernuak argi esan du ez dela desobedientzia kontua eskumen kontua baizik. Oraingoan beste eskaera bat iritsi da kontuen auzitegitik eta erantzuna berbera izan da. Kontuen ganberarena da eskumena Nafarroako kontu publikoak eta finantzarioak aztertu eta ikuskatzeko. Nafarroako gobernuak azkenik 51 milioi euro ordaindu beharko ditu garraioaren hiriarengatik. Epai judizial guztiak arrazoia eman diete 3. eta 4. faseko lursaien jabeei. Nafarroako gobernuak gastua 51 milioi euro arte handitze erabaki du. Nasubinsa sozietate publikoak Imarkoain garraio hiriaren handitzearen sustatzaileak aurten bertan auzitegiko gorenak lursaien jabeei Nafarroako gobernuak aurkeztutako kasazio errekurtsoen aurrean arrazoia eman dien epai judizialak bete ditzan. Auzitegi gorenak Nafarroako justizia auzitegi nagusiaren autoak berretsi ditu. Horren bidez, garraio hiriaren 3. eta 4. fasean desjabetutako lurzorurako balio justu gisa 53,06 euro metro karratu kasu batzuetan eta 57,09 euro metro karratu beste batzuetan finkatzen zuen. Horrez gain, beste 105 ordaindu beharko die jabeei interes gisa. Beraz azkenean
Foru diru kutxek hirigintza jarduera honengatik ordaindu beharko duen gainprezioa 51,3 milioi euro izango da. Hasiera batean, lursail horiengatik jabeei ordaindu zizkien 20,2 milioiei gehitu behar dizkiena. Hala, handitze horretarako behar izan den lursailaren azken kostua 71,5 milioi eurokoa izango da. Gogoratu behar da, joan den martxoan, Auzitegi Gorenaren lehen lau epaiak jabeen interesan aldekoak izan zirela jakinarazi ondoren Nafarroako gobernuak mekanismo bat ezarri zuela gatazka judizial horren ondorio ekonomikoei aurre egiteko. Orain, aurrekontu ekitaldi honetan bertan gauzatzeko aukera emango du epaiak. Foru lege bat onetsi zen parlamentuak maiatzean berretsi zuena 25 milioi euroko hasierako zuzkidurarekin, Nasubinsa judizialki ezarritako lehen konpentsazioak ordaintzizan. Aipatutako kreditua handitzeko aukerarekin onetsi zuten. Urtean zehar, epaiek jabei arrazoia ematen jarraitzen bazuten, azkenean gertatu den moduan kalte ordain guztiei aurre egin arte handitu ahal izateko. Nafarroako gobernuak partida 26 milioi eurorekin handitzea erabaki du epai judizialek behartzen dituzten ordainketak egiteko. Horrela, 2017ko gastuen aurrekonturako kontingentzien funtsean dagoen diruarekin ordainduko dira. Gainerakoa, Gobernu zentralak eta foru gobernuak 2017ko negoziatutako zorpetze gaitasun handiagoaren kontura finantzatuko da. Lufthansa konpainia alemaniarrak Iruña eta Frankfurt lotuko ditu azaroatik aurrera. Azaroaren 6tik aurrera beraz 8 hegaldi izanen dira astean. Nafarroako gobernuak eta konpainia alemaniarrak adierazi dute airebide berri batek lotuko dituela bi hiriak. 2017ko azaroaren 6an neguko ordutegi astearekin batera, astean 8 aldiz lotuko ditu Lufthansak Frankfurt eta Iruña. Konexio berri horren bidez, nabarmen hobetuko dute Nafarroaren konexioa mundu osoarekin Frankfurteko aireportuak hegaldi izugarri ditu eta LH118 hegaldia astelen asteazken ostiral eta igandean irtengo da Frankfurtetik, goizeko 9:30 eta 11:30 iritsiko da Iruñara. Bueltako hegaldia LH119 egun berean irtengo da Iruñetik, 12:20 eta 2:30 lurreratuko da Alemanian. Hala, Iruñetik hegan egiten dutenek aukera izango dute beren hegaldiak mundu osoko hiriekin konektatzeko, adibidez Tokio, New York, Bangkok, Hong Kong eta Johannesburgorekin. Halaber, Europa osoko hegaldiak ere irteten dira handik, Hamburgo, Budapest, Viena, Varsovia, Mosku, gutxi batzuk aipatzearren. Aire linea horretan erabiliko dituzten hegazkinak Airbus A319 izango dira, eta 128 bidaiari eramateko gai izango dira. Bi klase egongo dira, business eta economy class. Doako catering zerbitzua izango dute bidaiari guztientzat, baita internet zerbitzu ere. Linea horretarako bidaia txartelak uztailaren 19tik aurrera egongo dira salgai, bidaia agentzietan eta lh.com webgunean. Eta aurrera jarraituko dugu albisteekin, Zabalguneko merkatuko 5 saltoki eta Ermitagainako merkatuko 4 saltoki enkantean jartzeko deialdia eginda. Proposamenak irailaren 15 arte egin daitezke. Komiruña sozietate publikoak enkantea deitu du udal merkatuetako 9 saltoki esleitzeko, 5 Zabalguneko merkatuan eta 4 Ermitagainakoan. 10 urtez erabiltzeko baimen bereziak esleituko dira eta 2 urtez luzatu ahalko dira. Nafarroako kontratazioaren atarian eta Komiruñan kontsultatu daitezke baldintzak. Interesdunek irailaren 15ko biak artea aurkeztu ditzakete eskaintzak. Zabalguneko merkatuan hutsik dauden saltokiak, 2 harategi, fruta eta barazki fresko saltzeko toki bat, elikagai dietetikoen saltoki bat eta goxoki eta pasta saltoki bat daude. Ermitagainako merkatuan 4 saltoki daude eta edozein jarduetarako erabili daitezke, salbu eta honetarako. Elikagaien salmenta, ordenagailuen konponketa eta salmenta, manikura eta pedikura, emakumendako jantziden da, opari eta osagaien salmenta, ilapaindegia eta kafetegia. Zabalguneko merkatuko saltoki bakoitzari 16,30 euro hileko tarifa ezarri zaio metro karratu bakoitzeko eta Ermitagainako merkatuko saltoki bakoitzari 14,5 eurokoa metro karratu bakoitzeko. Pertsona edo sozietate eskaintzaile proposamenak aurkeztu beharko dituzte Komiruña S-an deialdiaren baldintzetan adierazitakoarekin bat.
Arresietako jaialdia abuztuaren 3-tik 23 egingo da, eta guztira 30 bat ekitaldi bilduko dira. Eta udako programazioari jarraipena emateko, kontzertu eta zine emanaldiak egingo dira auzoetan. Kaleko ikuskizunak, kontzertuak, dantza arresietan eta kalean, bisita gidatuak eta arresiak kandelen argipean. Horra arresietako jaialdiko programazioa osatzen duten ekitaldietako batzuk, Iruñeko udalak kultura eta turismoa sustatzeko abuzturako egin duen apustuaren barruan. 30 jarduera horiek Ziudadelan, Guadalupeko Bastilloan, San Bartolome gotorlekuan eta Iruñeko arresi barrutian barna egingo dira. Jaialdiak Creacity proiektuaren barruan dago. Creacity mugaz gaindiko lan ildo bat da, Iruña Hondarribia eta Baionako gotorleku ondarearen balio turistiko eta kulturala azpimarratzea helburu duena, berrikuntzan oinarritutako turismo kulturaleko eta sormen artistikoko ekimenen bidez. Creacity, Espainia, Frantzia eta Andorra lurralden arteko lankidetza programaren funtsekin finantzatzen da. Kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko zinegotzi ordezkari Maider Belokik, tokiko ekonomia jasangarriko zinegotzi ordezkari Patricia Peralesek eta kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kirol alorreko zuzendari Maitena Muruzabalek jaialdiaren 2. edizioa aurkeztu dute. Jaialdiak kaleko arteak izango ditu ardatz, herritar guztiei zuzendutako jarduerak eskainiko ditu eta ikuskizun gehienak doan izango dira. Horrez gain Iruñako udalak udako programazioa osatuko du Zibibox sareak auzoetan antolatutako jarduerekin. Kultura hiri osora hedatuko da auzokale programa berriaren 8 ikuskizunen bitartez. Zinema gauetan emango diren 22 filmekin eta bertsionatu zikloaren barruan San Jose plazatxoan egingo diren 3 kontzerturekin. Eta Burlatako txupinazoa nork botako duen hautatzeko prozedura abian dago abuztuaren 2 arte. Txupinazoa nork botako duen erabakitzeko botu emateko modu askotan egin daiteke. Lehena, irubebikoitza.burlata.es webgunea erabiltzen da. Telefonoz ere egin daiteke astelehenetik ostiralera goizetan 012 edo 9481364 telefonoan. Burlatan erroldatuak dauden eta 16 urte baino gehiago duten pertsonak hartu ahalko dute parte. Hauek dira hautagaiak: Axular Dantza Eskola, Burlatako emakumeen elkartea, Felisa Alfaro, Josefa Erraldoia eta Gazteklik Juvenil. Eta albisteekin bukatzeko, Aitor Arregik eta Jon Garañok zuzendutako Handia filma udazkenean iritsiko da zinema aretoetara. Handia altzoko handiaren bizitzan oinarritutako filma urriaren 20an iritsiko da Hego Euskal Herriko eta Espainiako estatuko zinema aretoetara dena ondo bidean. Data horretan estreinatzea erabaki du A Kontrakorriente Films banatzaileak, loreak filma zabaltzea arduratu zen Etxeberak. Euskal Herrian euskaraz ikusi ahal izango da filma gaztelaniazko azpidatziekin eta Euskal Herritik kanpo formatu horretan zein gaztelaniara bikoiztua. Handia euskarazko filma da oro har, Jon Garañok azaldu digunez, baina gaztelania, ingelesa, frantsesa eta arabierazko eta portugesezko esaldi bana ere entzuten dira jatorrizko bertsioan protagonisten joan etorrien ondorioz. Ipar Euskal Herriari dagokionez Film Factory Entertainment nazioarteko banaketa arduratuko den enpresak ez du oraindik aurkitu Frantziako estaturako banatzailerik. Hortaz, ez dago zehaztuta noiz estreinatuko den bertan Aitor Arregik eta Jon Garañok zuzendutako filma. Garañoren hitzetan, Handia zinemaldi batean estreinatu nahiko lukete aretoetara iritsi aurretik, baina oraindik ez dago argi non eta noiz izan liteken. Itxaron egin beharko da. Goazen orain eguraldiaren pronostikoa zein den ikustera. Gaurkoan uztaiak 20 hodeiak nagusi orokorrean Nafarroa osoan. Egunaren 2. partean zerua zertxobait zabaltzen joango da eta ipar osagaiko haizea finkatuko da. Temperaturari dagokionez berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean ere giro hodeitsua. Ipar osagaiko haizea ibiliko da tarteka bizia eta 22 eta 14 gradu arteko balioa emango da.
Baztanen zerua oso hodeitsua egongo da, ipar osagaiko haizea finkatuko da, tartea bizia izango dena eta 6 graduko maximak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruña aldean hodeiak berriro ere. Euri txikia egingo du egunaren bukaerara arte eta ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin arratsaldean, temperatura maksimoak asko jaitsiz. Baztanen bihar zerua oso hodeitsua egongo da. Euri txikia egingo du egunaren amaierara arte eta ipar osagaiko haize ahul bizia izango da, temperatura maksimoak nabarmen jaitsiz. Uztailak 20 gaur ortzeguna goazen eguneko albisten errepasoa egitera titularrekin. Espainiako kontu auzitegia berriz ere txosteneske ez dagokion eskumen bat hartu nahian, oraingoan Nafarroako gobernuari egin dion eskaeran 2014 urtetik aurrerako datu ekonomikoen txostenak eskatu dizkio. Kontu publikoen ikuskaritza egin nahi du, baina Nafarroan eskumen hori kontuen ganberarena da. Nafarroako gobernuak azkeni 51 milioi euro ordaindu beharko ditu garraioaren hiriarengatik. Epai judizial guztiak arrazoi eman die 3. eta 4. faseko lursaien jabei. Lufthansa konpainia alemaniarrak Iruña eta Frankfurt lotuko ditu azaroatik aurrera. Zabalguneko merkatuko 5 saltoki eta Ermitagainako merkatuko 4 saltokien kantan jartzeko deialdia eginda. Harresietako jaialdia abuztuaren 3-tik 23 egingo da eta guztira 30 bat ekitaldi bilduko dira. Honez gain, udako programazio osatzeko zinema emanaldiak eta kontzertuak egingo dira auzoetan. Burlatako txupinazoa nork piztuko duen hautatzeko prozedura abian da abuztuaren 2 arte. Aitor Arregik eta Jon Garaino zuzendutako Handia filma udazkenan iritsiko da zinema aretoetara. Eta bertzerik ez hauxe izan da dena, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan. Bihar arte. Laktu jogurta, astindu eta edan. Laktu jogur. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean.
zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.